Hoy Jericó, orar y actuar, buscar así, que no pueda llegar a la cruz de Jesús. De que tu barrera, tu chumanito, tu presa, tu salida del animal, tú, que la tuve, te tiene con salvo en tu parte y salida en su familia. Tu presa de Jesús Cristo, de Jalga de Pitartes, tu regalo de Espíritu Santo, o en aquel batea, Jericó te regalo. Daniel profetaren lekutik. Egun haietan, ni Daniel, atxikabeturik nengoen, eta honela mentzatu zitzaidan zama. Garai hartan, hain geroen buduzagia, eta zure herriaren zaindariaren Mikael agertuko da. Larria di garaia izango da. Herriak izaten hasi zirenetik, berdinik gabea. Baina aldi hartan, salbatuko da zure herria. Biztiaren lekuan, beren izena idatzi duten guztiak alegia. Iratzarri egingo da inobietan, lo dagoen asko. Batzuk betiko bizirako, beste batzuk betiko lotxarako. Jakintzuek hortziaren diztiratuko dute. Eta beste, bide zuzenean, ibiltzen irakatsiko dietenek, izarrek bestela beti ere, jaunak esena. Jesusek deiada handiz esan zuen. Aita, zure eskuetan uzten dut nire espiritua. Eta hau esanik azken arnasa eman zuen. Orduan, zaharre kontseiluko kide bat etorri zen, Jose zeritzana. Gizon on eta zintzoa. Pilatogan aurkeztu eta Jesusen gorpua eskatu zion. Jesus gurutzetik eraitsirik, izara batean bildu eta arkaitzean zulaturiko eta lehen inon ehortzi gabeko hilobian ipini zuen. Jaunak esana. Pazkoaldian daude, pazkoaldian daude, erroita marregunez ospatzen dugu liturgian. Galizuma berrogei egunez, gogoan hartzen dugu bezala, Elizak nahi izan du, Pasko garaia, esan genezake, Galizuma garaia baino luzeagoa izatea. Galizumak nola baitere, penitentzia, alako gido, esan genezake, penitentzia da, ekartzen dugu gogora, Pasko akordea ospakizun giroa. Eta Elizak nahi izan du liturgiaren bidez ere, adierazdadila gure fedea gehiago dela esan genezake ospatzekoa penitentzia egitekoa baino. Gutxira nola baitere Paskoako garaionek guri transmititzen diguna edo transmititu nahi diguna. Batez ere
Jesusek garbi eukitzea nahi duen errealitate batekin, eta da itxaropena. Bertute teologalak, aipatzen ditugunean, esaten dugu hiru direla. Fedea, itxaropena eta karitatea. Fedeak halako argitasun berezia ematen digu gure bizitzarako. Jesusek egiten digu doai pertsonala da fedea. Eta fedeak nola bitere argitasun hori ematen digu ulertuan izateko nor geran, zer geran, non gauden eta nondik gatozen eta nolako zen. Gauza guzti horiek fedeak nola bitere argitzen dizkigu. Hau da, gizakiak bere barrenean dituen galdera eta kezkarik nagusienak. Karitatea da importanteena, maitasuna, hori Jesusek garbi utzi nahi izan zigun. Eta baita ere, San Paulok esaten du hiruretatik, karitatea maitasuna da printzipalena. Jesusek eskatu du, elkar maitatzen saia gaitezela, bizi gaitezela modu dutan, eta ez bakarrik hitzez, hitzez baitatzea ongi dago, baizik eta batez ere egitez, lagunduz, maitasun hori demostratuz, premian dagoena batez ere kontutan hartuz, mokoi da, azken finean Jesusek erakutsi diguna eta guretzako importanteena dena. Eta itxaropena, baita ere oso importantea da, naiz eta karriera da importanteago izan, baina oso ikerazake, itxaropenak ematen digu indarra, biziontan aurrera segitzeko. Itxaropena ezinbestekoa dugu. Bizitzak momentu zailak egitzazke askotan egitzen ditu eta horietan ezinbestekoa dugu itxaropena. Eriotza horietako bat dugu. Horregatik, Jesusen bere hitzetan eriotzaren inguruan aipatu dizkigun gauza guztietan batez ere hori sentiarazten ari, itxaropena. Bazekin eta batez Jesusek berak ere ikusi zuen gertutik eta berak ere bizitu zuen errealitate hori heriotza bigarrena dela. Heriotza beti min ematen digula separazioa delako. Horregatik, nahi du naiz eta min hori sentitu ez dezagun adendu itxaropena. Jangoikoak egina dirala, jangoikoak maite gertuela eta mundu untatik alde egitean beraren ganakoa zela. Gaukoan, Luis Mari despeditzera hemen txuek kartu bera. Bede, bizi luze honetan, laurogeita hamabi kasik, laurogeita hamairu urte egitera, gauza asko, bizipen asko, tokatu izan zaizkio, onak, txarrak, gogorrak, alaiak denetatik tokatu izan zaizkio. Eta gaurkoan eskatzen diogu gure jakoik onari. Bere maitasuna, bere erren grukia, garbi aski utzi nahi izan digun aita horri. Gure segidea, Luis Mari, goiko zeru hartan argazala. Eman dezaiola, merezitako atxelena. Sentiaraz dezaiola, beti eriko zuri hortasuna. Eta handik, Luis Mari, gure alde ere egiten segi dezala. Thank you.
Thank you.
koinuaren